hori nolabait ere ikusgarritasun bat eman nahian estrenatu genuen ideia bat gure estudioan, bederatzi talde pasa ziren gure estudioan eta zuzeneko grabaketa bat, bai audioan eta bai bideoan eta burutu genuen, Amaika telebistaren laguntzarekin, eta hortik pixka bat ere jaiotzen da ideia berri bat, hortik nolabait esateko estraitu dira, atera egin dira, aurten argitaratu ditugun bai Agustin Alkat eta bai Eskastiren proiektua. Orduan, azkenan historia bat, ibilbide bat kontatzen dugu guzti honekin, ez? Eta necesidade bat ere bai, mundu berri bat dago, mundu publiko berriak badaude, edare gaztean gero eta aurrerago, eta horiekin batera beraien ametsak eta beraien ilusioak zuzenean asetzen dituzten taldeak ere badaude. Eskasti da, azkenean, hortan nik uste dut guzti horretan ere importanteenetako bat. Nik uste dut gaur egun errepresentatzen duelako aro berri hori, errepresentatzen duelako belaunaldi berri horrek dituen ametsak, dituen aspirazioa, dituen kezkak. Nik uste dut guzti hori edade berdinean gertatzen denean oso ulergarria gertatzen dela eta beraz bere bidea egiteko urrats importanteak eman dituzte. 10 urte betetzen dute aurten, oso gaztea dira, orduan pentsatazue noiztik hasi ziren elkarrekin jotzen, 16-15 urtekin hasiko ziren, horrenago, orduan bizitza osoa dago lotua musikarekin eta horrek esan dago azken zinean bizitza osoan lotuta egongo direla musikarekin. Hori gabaki importantea da. Edozein gutara momentu honetan jaiotzen eta ateratzen ari diren taldeetatik aterako dira etorkizun urbilienean gure musikagintzan lidertza eramango duten taldeek, banda horiek, eta zerantzarik ez daukat Eskasti izango dela horietako bat.